negua zen, eta mendia zuriz jantzita esnatu zen. Enramara mara, txop, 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 txop. Xagu bat, hementxe zebilen mendian. Hauxe, txederra! Eta hotza egiten zuenez, hementxe sartzea pentsatu zuen. Ara, ezkutaleku bat! Esan zuen txerria. Aterpe, pele-pela! Txitak ateratzeko primerakoa? Aiba! Aitzulo bat! Eta korrika, galtzerdi barrura sartu zen hartzatxoa. Ara! Gordeleku aparta! Ata ere, hementxe sartu zen. Be, korta bat niretzako bakarrik. Be. Animali guztia, galtzerdi barruan goxo zeuden. Be! Bai ederki hemen, ez bultza! Kendu! Ai ama! Ara, nire galtzerdia! Alde egin dezagun hemendik, otxoa dator! Bai, guazen! Guazen! Be! Ai! Otxoa dator! Horri! Maliek ies egin zuten. Eta otxoa bere galtzerdia jantzi zuen. Eta galtzerdia jazterakoan konturatu zen, zulotxo bat zeukala galtzerdian. Animaliek utzitako zulotxoa. Eta ala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila andoaingo plazan.